Borbor podcastak. Nola edo nondik begiratu diezaiokegu zahartzaroari betaurreko umoreetatik? Umoreak zer kabida edo bultzada du zahartzaroan? Horretaz guztiaz ariko gara datozen minutuetan Kaitin Aiende Zaldunbide bakarrizketalariarekin Okondoko kulturretzean. Eta borborre solasaldi honetako gai nagusia, baina ez nagusientzako bakarrik gaia, zahartzaroa izango da, zahartzaroari ikuspegi feminizatik eta humoretik heldu nahi diogulako, eta horretarako Okondon egin du geldialdia, Okondoko kultura etzan hain zuzen, Kaitin Aienderekin, besteak, kaixo, Kaitin zer moduz? Ba, oso posik, porque, claro, Okondon egotea eta gazte lokalean egotea. Ja, azlenik eta behin esteko primerako zita iruditzen zain. Arratzaleo, gazteo, bai. Oso ondo, gazte lokalean antazitze egitea, oza, zahartzaro ezintze egitea, bai, behar. Nik uste no baietz. Bai, primeran, oso posik. Eskerrik asko, onbidatzaratik. Bueno, zahartzaroare agian gaztea da, edo errebeldian egon daiteke? Hombre, nik uste zahartzarora iristen direnak, ze karo, hortara iritsi behar da, daukate kriston kresta jarrita. Ez diego ikusten kresta, baina nik uste dut eta mamaia daudela kokoteraino dan, eta zorduan, bai, bortz, inporta zaiele guztia. Ni be bidean nago, klimaterioak ere hortan laguntzen du. Aipatu nahi genuen, hori ere bai, gaur egun Kaitin hainbat proiektu dituzula eskuartean, batzuk zahartzaroarekin zerikusia dutenak, beste batzuk gorputzaren aldaketa eta nagusitze horrekin, zertan dabil gaur egun Kaitin? Bueno, nik ditut orain arteko monologoak nire bizitza kontatzen, bai? Orduan, ez naiz itxi zahartzarora, baina bai neukan gogoa zahartzaroari buruz hitz egiteko eta gure aitit eta mamei ere barra egiteko, porque, pues, egeitik ez, publiko majo bat. Eta neukan gogoa zerbait egiteko beraientzako. Orduan, arrasatetik ditu zidaten, nagusien kontseilutik eta esan zidaten nahi zutela. Nagusien eguna izan da orain dela gutxi, eta nahi zuten beraien programan monologo bat eurentzat egitea. Printzipioz egin behar nuen beste dozin monologo, baina esan nuen zergaitik ez. Segero, Araldeko faktoriatik ere ditu zidaten, eta esan zidaten, eskine zidaten erresidentzia artistiko bateko erresidentzia, zahartzaroa, beretan zen, goizegi. Residentzia batera joateko, baina bai erresidentzia artistiko bat nik ez nekin ez da zer zen ere, aukera ikusi nuen monologoa esan nuen, nik monologoak etxan egiten ditut, idazten dut nik, seriak ikusten ditut, irakurtzen dut, jenderekin hitz egiten dut, elkarrezketa ditut, eta bar, idaiarekin ere elkarrezketa bat izan nuen, erresidentzian lan egiten duelako eta informazioa jasotzeko, eta zenuen, bai, egingo dut erresidentzia artistikoa, eta egingo dut monologo bat, aitit eta mamen ingurukoa, eta arrasaten egin nuen, eta egin dute kriston bar. Oso ondo pasatu dute. Punto eta dana egin dut, imaginatu. Eta gero, hori insersorako, joten direlako horretan. Bueno, eremen genuen guztia. Eta orain horretan nago, hori da nire monologorik eta berriena. Bestela dauko, eta artistak eta kasetariak, 1.0, hitz egiten dut nire bizitza irratian, nolakoa da, beti korrika gabiltzela, eta beste, eta azken ordua, ultima hora, puto Ferreras, que estres. Bueno, gure bizitza kontatzen dut, bigarrenean guraso txinpartak, eta horritza egiten dut zepolita den ama izatea, baldin eta modo pastor aplikatzen baduzu, da zure seme alaba hor badago. Buelta ematea, hartzaile bezala, zure ardiak sartu dira nire larrean, eskustu ikusi. Pues umeekin berdina gertatzen da, orduen nire parkeko abenturak ere baditut. Gero egin nuen beste bat, klimaterioarena, dala klimaksetik, klimateriora, eta buelta hori ere hemen Okondon egin nuen, eta hitz egiten dut, nire oraingo sasoia, abaniko sasoia, bai, sofokatuta bizi garela. Orain bertsolariekin noa, nik egiten dut bakarrizketa eta beraiek abesten dute, eta sekulako arrakasta dauka. Tabu bat puskatzen ari garelako, porque ez da hitz egiten, eta horren ez bada hitz egiten ez da zer gertatzen, eta andropausia nola ez da aipatzen, pues ez da existitzen ere ez, menopausia bai, pues mira, desahogatzen gara, eta bertsolariekin terapia egiten dugu guk, holtza gainetik, eta gero publikoak ere asko eskertzen dugu, zein inoiz etorri izan Osakidetzako matrona bat, emagin bat, eta esan zigun, neskak, hor kontatzen duzuena, da nik nire menopausikei ematen diodan txarla, dena egia da dirukusi. Osakidetzak ja patrozinatzen hasiko da laizter. Itzengo dugu zagarbirekin. Bai, seguro. Eta orain zahartzaro hiperaktiboa da azken monologoa.
hainbat bizi etapetatik monologoak sortu dituzu, baina bakarrizketa horien atzean kolektibo edo, jende askoren bizitza ere badago. Bai, kasetarien monologoan, nire lankideak daude, eta baita artistak ere, porque, claro, artistak eta kasetariak hor joko hori egiten dugu, ez? Artistak daudela beti lanean, eta gube bai, segun korduro eman behar ditugu albisteak irratian, orduen, gube bai artista gara, malabariak egin behar ditugulako. Emakumezkoan argi dago, gero gurasoen ere, bai, hor daude guraso pila bat, zuzoaz monologo hau egitera beste herri batera, eta zaten dizute, guk ume hori ditzen diegu ume zurtzak, los huérfanos. Karo, bere gurasoak ez daude. Eta umeak pozik bitzin dira, orduen. Hitz egin behar dira gauza egitaz ere, bai, ze bizitza hori da, eta gero klimateriorena pasada bada. Pasada bada, porque bukatzen duzunean emakumezko asko tortzen dira eskarrak ematen, eta zaten dizute, eskerrik asko, inork ez gaitu lertzen. Inork ez daki zer pasatzen ari garen, da txorrada bada, baina ez da txorrada bat, ez gaude gaixorik, ez da... Bai, baina, gure hormona saltza hori... Ostia, nola gestionatzen da? Eski, la ostra da, porque zuk egiten duzu lagun batekin, eta esaten dizu, txikazken inago, pustu, baina pustu egiten nahi sustu, baina gehiago digo txika estrogenoak. Badoaz, txosnetara, eta ez datoz, asto egiten zaie, galdu egiten dira, eta gero dana doa, gure tripontzira. Osea, ez da txorkatilera edo eskumuturrera edo belarretan agenmen jaso. Eta gero kartzen gara, pilates edo jogan, eta joder, mari, gau estoi, para pustuta. Eta, bide hori hartuta, nikoarena, gero ja, komplementoak egiten dira, eta ja, sartzora egiten zara. Nik orain ja jiran eramango du nire amaren gurpildun zila. Osondo, tabudatik alduntzera. Eta berarekin noanean, parkatzen du nahi dudan tokia, baina berarekin ez noanean, baina ez diot inori desio, hau erabili behar izatea parkatzeko, Oso jodiuta egon behar da, Bai. Tabuak landu izan dituzu, humoretik, zergatik? Humoretik iristen zarelako espero ez duzun toki batera, eta humoretik ere, nire amak utzi didan gen berezi hori delako, nire aitak kualidade batzuk ditu, el calvo, baina humorea ez. Eta la baska, bai, berak badauki beste kualidade batzuk eta da humorea. Eta orain berak ezin du hitz egin, baina hala ere humoretik beti ikusten bazaitu pasiatzen, guapo. Nik uste dut humorea, gainera, nik azken borondateak idatzi eta laga ditut eta jarri dut galtzen dudanean humorea, ezin dudanean kontzertotara joan, antzerkira joan, harakiria egin mesedez. Niretako humorea da, gure data bezala, egunero edan behar dugu, eta egunero momentu, txiki bat besterik ez bada behar dugu, oso terapeutikoa da, bai, eta gero aparte, denborarekin konturatu naiz, barra edagitea zaila dela hori bagenekien, baina ze zoriontasun jasotzen duzun zuk, jendea barrazka ikusten duzunean, ez duzu, nik ez dut ezer egin, bai, egin duzu. Eta hori dela hostia. Barrea askatzailea da, humorea ere bai. Oso askatzailea. Nik uste beharko genukela eta erresidentziatan ipuinak eta kontatzea eskatzen duten bezala eta azkenean da denbora tarte goxo bat pasatzea. Ez da askorik behar. Segatik, WhatsAppetik bidaltzen diren guztiak dira txistak, ez ditugu bidaltzen albiste txarrak, hortarako gaur egun eta teleberri daukago, ez? Behar duguna da txute txiki bat edo, ez? Gainera beti egiten dugu barre bestearen kalteaz. Norbait erortzen bada, deskojoratzen gara, norbera jausten denean puta grazia. Baina, azkenean, ez? Horrela da. Nik uste dut humoretik asko esan aldela, eta gero hori guraso txinparten egin nuenean, horre monumento bat egiten diete irakaslei, porque, claro, esaten diote momentu batean, eski ikastetxean irakasle guztiak bajan daude, ordezkoak ere bajartu dute, konserja dago ingresatuta zemakilkadaz, akatu dute. Claro, beraiek esaten dute, ostra, exagerazioa eramaten dugu, humorean beti, un poco tipo andaluz, beti eraman behar duzu, jo que se, estremoraino barra egin alizateko, nik klimaterion esaten dudanean, ezken ere etxea dago hostelu erotikoz beteta eta ludoteka erotiko festibo bat dirudi, pues ez. Baina, zeuk egiten duzu irudi hori, que puta boka. Humore, nik uste behar dela. Bai, ezinbesteko. Tabuak dira zer lerro nagusia, zartzaroari dagokionez, ze taburi heldu diezu edo... Zaintza, bale. Osea, zaintza. Supergarrantzitsua da zaintza. Zaindu behar dugu,
gure seme alabak zaindu behar ditugu, gure maskotak zaindu behar ditugu, gure seme alaben maskotak zaindu behar ditugu, gure seme alaben seme alabak zaindu behar ditugu, gure auzokidearen umeak zaindu behar ditugu. Ja, bale. Noiz joaten gara aitit eta mama garenean, noiz joaten dira beraien masajeak hartzera. Doaz ja, giltzurrunak jodiduta eta kriston garriko minekin da ezin dutenean ibili. Hori da zaintza. Osea, hori da zaintza. Hori ez da zaintza, osea, saldo digute motor bat dela zahartzaro aktiboa, osea, aktibo. Pues envejeces hiperactivamente, porque zaude ja hiperaktibo, ez daukate denborarik esertarako ere, ez? Osea, esaten diezu bat, bueno, etorriko naiz ez dakin naiz egingo dut hau, ezkezin dut nire bilagoa zaindu behar dut, digo, baina, truño. Osea, serio, ezin duzu zure agenda antolatu, zure bolara zaindu behar duzu benetan, osea, serio. Ostra, nik uste dut, aitit eta mamek, lortu baldin badute adin horretara iristea eta duintasunez eta osasunez, txiko, osea, guk zaindu beharko genituzke beraiek. Osea, domina bat behar dute, eta mamearrean domina bat ematen diegu betion medaia. Tegitzu? Claro, medaia betion. Ai, ez que bakarrik nago, hori el que pueda hablar, claro, porque nera bai, orden da. Ai, ez que bakardadea. Karo dakardadea, orain dela gutxi, eta kontatzen dudan guztia egia da, nire monologoetan dena da egia. Nago exageratua dela ez, baina egia da. Bakardadea. Bakardadea dozin adinetan oso tristea da, baina, bueno, ja, adinekoa zarenean edo nagusia zarenean are txarragoa, ez? Eta orain dela gutxi nik periodikoan irakurri nuen, gizton batek esan zuela, atite batek, esan zuen, egin bakarrik sentitzen naiz, mesedez, kartzelara eraman, digo, por favor, en qué momento? Osea, ni bakarrik banago, pues mira, osea, itzaingo duzu aitzekin. Zekan isirik ez nahi zinaiz egongo. Baina kartzelara ez. Eta horrek esan nahi du, hor ere arazo potolo badagoela, bakardadearena. Eta, karo, danok ez daukate gogue joateko inserzarekin bidaiatzen, edo, danok ez gari huelak. Eta gero, zahartzarora iristen zarenean, kuadrillak ere oso aitxiak dira. Osea, zuk ez baduzu mantendu zure kuadrilla txiki bat zikiera edo laupabos lagun, orduen ez tozu egingo kuadrilla, orduen oso zaila da. Oso zaila da, eta antaz ez da itzaiten, osea, antaz da, como nik klimaterioan naiz, la beti gazte, osea, nima kontzertetara eta baina banikoarekin kamariterkan, la beti gazte, bakizu gazte lokala. Eta sartzaroan ere badaude los beti gaztes, bitu hori da super sarra, que kaskau, tire bienaz. Ja, bueno, bai, pues beti gazteak beti daude, ez? Eta ez duzun egin behar da, esatik egiten dugu barre, porque hori ere egia da, esaten duzu, bai, zertzarekin doa, ai, como rebaños. Oie, parkatu, lehenago laberanduago zu pasatzen zara bidaia agentziatik zure bidaia reservatzeko, eta oso ondo iruditzen zai. Osea, eske bestela noiz biziko dira. Batzuk ez dut, gazte lokala, baina... Katu asko bat. Baina ti esarra. Ate zaharra hori da. Bai. Ez egin behar da, asko. Terapia da. Zahartzaroaz aritu gara, adinen aurrera joan ahala, saretzeko, talduntzeko, badaude espazioak gehiago behar dira bakardadere aipatzen. Egon badaudela, gertatzen dena da, gu ez garela, konkretuki okonden ez gara, hiri baten bizi, baina Gasteizen daude bizan zentroak, zakite jubilatuen etxea igual dago zentrorago eta jendea taberna daukanean sartzen da, nahiz da jubilatu ez esan, zu karetan hartu balduzu pote bat, jubilatuen lokalean, da horrelakoak. Orduan, egon badaude, baina ez leku guztietan. Orduan, nik uste daudela leku gehiago zaharkako txartean zaharrentzako, osea, nagusiendako, gure adinekoendako, baino, esan gurot, zu dakozu parkeak, umeentzako, txirristarekin, eta gero parkeak de pedalina. Eta guretako digo, joder, ze jume gara liburutegi da, osea, txaparrora eja bat taberna, beti taberna, kela gozatzean. Egon badaude, baina, bueno, pues igual beste nola baiten be, eskursiñoak, ziontxe joango dire lodosara, hile honetan, piperrak erosteko aitzakiarekin, da piperrik ez dauz. Osea, que... Aukerak egon badau, esan kontu da, oso erresa be, segunetan nun, ez da egongo. Ez dakit, zartzarora, gu kuadrilla mantenduko dugu badazpadan, gure planak egiteko, eta... iristen denean, bai. Zaintzaren gaia ere bai landu duzu, ez? Zure azkenengo monologo horretan. Bai. Zaintza da oso garrantzitsua, baina nik uste gainerako guztiak zaindu izateko, lehenengo geure burua zaindu behar dugula. Eta hori da
pues goi-goian ipini behar dena eta lehentasunen artean nik uste dut lehen da bizikoa izan behar norbera zaindu, baina edozein adinetan. Osea, hori berdin da. Eta pues erizten zarenean senior kategoria deitzen diote. Aitut eta mamei, senior, bai? Pues horre, txika, pues ja zaintu behar dira hitzak ere, bai. Senior, inork ez du erabiltzen, baina viejos, bai. Eta viejos da bejar eta da maltratar. Eta ekainak 15 da kontzientzia harteko guna. Tratu txarra aitit eta mamengan, horrek esan nahi du egon badagoela. Edadismoa dago, osea, edadismoa eta euskaraz begiratzen duzunean jubilatua jartzen du erretiratua, osea, aparta. Erretiratua. Niretako oso jebia da, esatea, eske erretiratua naiz, pero como erretiratua? Si biziketan ikusi zaitut, ez dakit nongo elkarteko bazkide zara, el presidente de la asociación del Parkinson, osea, eske daude leku guztietan, pero como erretiratuak? Zaindu beharko genuke lehengo geure burua, denboratxo bat hartu guretako, eta gero denbora badaukat, nire biloba zainduko dut, baina nik esango dut noiz. Eta orduen nik, monologo honetan, proposatzen dieta Aitit eta mamei grabazio bat egitea. Ni prest nago grabazio hori egiteko. Eta hau da, deitzen dizula zure seme-alabak telefonoz. Eta zu dituzu bilobak, bai? Eta esaten diozu grabazioan. Nahi baldin baduzu zure seme-alabak nire etxean lo egitea, sakatu bat. Nahi baldin baduzu zure seme-alaba eskolara eramatea, sakatu 2. Nahi baldin baduzu zure seme-alaba pediatra eramatea, sakatu 3. Eta gero, aukera hori ez da existitzen. Gure teleoperadore guztiak okupatuta daude. Bere seme-alabari ez dio batere graziarik egingo baina. Erak bai, eta jendeak publiko artean esaten zuen, nik egingo dut, que me tiene harta, egingo dio broma hori. Claro, hori zergaitik da, pues ez da hitzeiten, beraiek ez dute esaten, nola esango diozu zure lagun bati ze harta edan nire eta betiene harta. Hori ez da esaten, ez da esaten. Zuk jaten duzu patatekin, eta jazta, eta zure lagun guztiak guztien dituzu alde batera, zure familia zaindu behar duzulako. Telita, zaintzarena. Telita, temon, bai. Eta belaunaldi guztiak zeharkatzen gaituena, baina belaunaldi jakin batzuk bakarrik erantzuten diotena, eta nagusi genero bat. Claro, zahartzaro aktiboa saldu digute, eta iritsi dira hiperaktibidadera, orduen hemen, a ver, Osakidetza, lagundu apurba, porque ya daude dopatuta guztiz. No, no les da más. Ezin dute gehiago. Bai. Beste adar bate badago hor ere ez, zure kasuan kilimaterioarena, landu izan duzuna, sortzaile bezala, kasu horretan beste tabu bat igendu diozu, gorputzaren zahartzaro eta aldaketei. Hombre, gero eta gehiago ikusten ari gara, gero eta artikulu gehiago idazten ari dira. Sikiera hasi gara irakurtzen eta ikusten, ostras, hormonak, ez que, claro, horregatik nago ni horrela, ez? Ja, azten zara ikusten, ez zauzela zoratuta, osea, bai, bazauz, nire kasuen, bai, beti da nik, bai, baina ez que jau areagotu da, osea, ya da, como, zauze suminkortasuna tope, ezin zaizu ezer esan, segun zen momentutan bat, txiko, osea, benetan, agur, biarritzengo dugu. Bueno, pues bai, pues hormonak dira, eta da, bizitzako sasoi bat. Ezin ditugu lagunerik izan menopausia? Ja, baina, klaro, osea, menopausika izateko lehenengo urtebete pasau biozu reglabarek. Eta hori ja da, osea, donilako ere fan datorri 10 bider, eta ondino zuzak reglakin. Orden da, como prozesu da esaten zuen, menopausia azkar esaten da. Baina klimateria da, azten direnean desarregla horiek. Eta noiz bukatzen da, pues, hiltzen zarenean, porque eski ja da bizitza osoa da. Eta, karo, sofokoak, pues, zer gertatzen, beniko ataratzen dugu eta jazta, baina eski sofoko bat zigun zen momentutan, pertsona horrek asko sufriruten da. Zu klasi emoten zauz da, derrepentien, bueno, pues momentu horretan, beste igual bost, baina zuri ez. Eta, momentu hori bizin bida. Bizin, politikari bat izan mitin batean, edo eski berdin da, zezekaro nitorre zaitzen, eskerrik asko ontaz hitz egitearekin, eski hitz egiteagatik, porque gaude guztiok, digo, eski ez hitz egiten. Eta ez da zer gertatzen, zida beste fase bat. Igual, neska gazteari galdetzen badiogu zer da reglarekin egotea, eta pues igual beste historia bat kontatzen du, eta beste modu baten zaude, ez da? Etortzen denean edo horrela. Faseak, baina fase horiek, eraman behar dira, Eta niri gustatzen zaidana da, komentatzea, eta orduan zeutzenean horrela klimateriarekin, ni komentatu nien lagun bati, digo, nina, aborreziruta, bazoka bat hartu eta danak akatzeko modu. Ja, nire bai, orduen konturatzen ostra, bueno, orduen igual laburan da. Igual eraso ez da gure bagarrik. Baina, karo, ez dizut ematen, alatori liburutxo bat, eta, karo, no, ez da instruzio liburu horik, orduen ba, igual,
horrela deskargatzen duzu. Fase importante bat, eta ahalduntzeko oso fase garrantzitsuen ere ustez. Bai, ni krematorio iritsi naizenean, iritsi naiz, vamos, ahalduntzea edo bular pustuak deitu nahi duzun bezala, baina, como que ya, bortz. Zaitu, nora joan bida, guazen, jazta, ez? A ber, inor zapaldu gabe eta bidan, ulertzen da, baina, ja, zibili gara, tontakeriak egiten, osea, aspaldi laserra egin da, eta orain zauz como un chivo, hemen egiak. Es que me da igual, basartzaroan daki, makinilla bat pasantuko, ya da como, berdin da, osea, etxean geratuko naiz, pues sabaniko hartzen duzu, cimicifra, kurkuma, pimienta, pues denetik, hemengo botikan gainera aromaterapia daukagu, ideal, estupendo. Ez da besterik. Eta gero sexopera, makinitak. Izat mantentzeko osasunean eta humoretsu eta, A ber, claro, eske behar da. Hori beba izikatzen da batzutan, ordean, hori ez dutzu kontatzen. Ez dutzu esaten. Osea, unibertsitatea zenean lehenengo kurtsoa gogorra da. Bien, vale, eso lo sabemos todos. Baina gero, desarrollo kasten direnean, inork ez dutzu esan zenbazetan dan. Osea, esa como... Nik amari ezin dut galdetu, porque ezin duz kontau. Ama, zure menopausia zelan izan zan, eta nik ez dakit. Orden banago ere eten aldoten bezala. Ala loko. Zentzu horretan ez, gabeziak eta, bueno, gizarte indarte honen ezik eta zaintza sistema eta guzti horretan badago zer aldatua. Ba, eta mitoak buskatu behar direla. Azkenengo monologonekin nagusiena, hori de, iristen zarenean jubilazioara, zure denbora libre buko duzu zuk nahi duzun guzti hori egiteko. Trola, despertadoria jarri biozu. Edo umeak hartzen dizutelako, gainera pijama jantzita, goizian goizan latorik. Gozaltzen ematen diozu eta gero eskola da eraman. Hori da, ekarri jantzita lehenengo gauza eta gero, emoy ez libero, ya digo, no, que te quiten la custodia. Ez dio libero, ya mango. Osea, plante egingo dut, nes? Osea, biziko direla hori duten bezala hori guzurre da. Egiz da egia. A ber, aitu eta mama askok, bai, lortu dute eta posten naiz beraien gatik, baina beste batzuk ez. Eta gero seme alabak oso geiztuek badauz, geiztuek esango dut, nobixua edo nobixa ataratzen baldin bada, olako viaje batetik eta alargune bada, bere bizitza berriz ere egiteko eskubide guztia dauka. Bueno, pues alabak hartzen dut. Pues ez gustatzen ama, ya no te hablo. Toma por culo. Osea, parkatu. Zure hipoteka ordaindu dut, zure semie zaintzen dut eta nire nobio ez duzu guztoko. Pues bai, baina respetatu. Osea, telita, bai. Osea, naiz da duintasunez iritsi eta osasunarekin iritsi eta burosundan iritsi sartzarora, tela, Danetik dago, ni, karo, informatu beharra daukazu dantaz hitz egiteko eta denetarik ikusten duzu. Gero residentzia iristen direnak, pues bueno, lehengo al centro de día. Centro de día de noche, ¿qué? Osea, aparkatu eguneko zentroa. 8 ordu utziko dut hemen eta gero bilan nator, si eso. Eta gero ja, pues residentzia da. Hori da tendentzia. Lehen aipatu duzu dokumentazio prozesua ere, abaniko bezain zabala egin duzula. Zure, bueno, lan edo piezak sortzerakoan, zenolako realitatekin egin duzu topo? Pues denetarik, oso agir eta muma aktiboak, gehienak dira hiperaktiboak, gehienak, badaude amuma batzuk bigorezikak direnak, osea ez dute egin kirola inoiz, pues porque es. Eta hori de repente, chicas, una barbaridad, a tope. Eta gero, pues, erresidentziatan denetarik dagoela, eta daukagula irudi bat erresidentziakoa ez dakizelakoan, baina, a ber, ni ja informatu naiz, eta bialtzen baldin banon ere semeak erresidentziara inolako arazo baik. Posible bada beste herri baten, nahiago, baina, bueno. Eta daukate, kriston zerbitzu pila, eta kriston langile onak, eta implikazio handia, eta dolua oso ondo lantzen dute, eta... A ber, residentzia baten egotea denetari dago, errepikatzen dut, baina... Ostras, gero, erresidentzian egotea da gauza bat, baina gero, erresidentzian ez daudenak, eta nagusi lan elkartean daudenak ere, tela marinera zelako lana egiten duten. Osea, beraien denbora libre hartzen dute, beste aitite eta mama batzuk laguntzeko, kalera atera, edo merkadillo batera, edo kafetxo bat hartzera, edo zilarrezkoari, hilo de plata hori egiten dute, telefonoz deitu, bakardadire horreiteko.
Ojo, osea, da mundu ikaragarri zabal eta polita baldin eta osasunarekin iristen mazara, jakina hori argi da, ez? Baina, txika, mendira joatea, eskursinatara joatia, denetarik, eta gero ze modernak diren danak, porque da muma batzuk, pelukeria bai, baina pelukak ere bai, no se mueve un pelo, goiaz? Superpukiak, al loro, pasada bat. Eta gero komplementuak dituzte 1500, nire bakarrizketan ere komentatzen dut, bueno, kontuz takataka bat erosterako orduan. Sekaro, guztiek eramaten dute takataka bat jesarlekuarekin. Eta nik ikusi dut eta mamak jesarleku gainean beraien biloba eramaten, dauke necesidad. Puta niña, bájate. Osea, amamak ezin du gehiago ja, bai? Eta gero badaude takatakak frenoarekin. Nik ez dakit aceleradore baduketen aldez, baina frenoa idego eserdoaz, txiklauta bizitzan. Orduan nire gomendioa da erostea olako erosketako karru hon bat, horretik horrela eramateko, eta gero zila bat eramaten duguna piztinetan eta sartu hor zila, eta horrela jazte zu eramaten unbea hor jesarri eta txika, eske ezin da. Horren daudanetik eta gero, a ber, que gure eskube badau ingurukoen bizitza ere erosoago egiten, ez dakit. Osea, bai dut ditzea mamak galderak egiten dituztela batzuk, pues porque bai, aplican un tercer grado. Nondik zaitzen osoaz, inglesera osoaz, eta boketu duzu frantzesa, ikasten ari zinen ez, eta gero zaten dizute. A ber, que niri berdin zaite, Digo, bai, eskerrak, txika, eskerrak, porque ata dauzu metraieta egin duztazu galdetegi osoa. Bueno, pues danetik, dauzerak hitz egitearen nahi dute, batzuk berdin zaio, sakontatzen diezu, eta beste batzuk, ostras, pues gogotxu daude, ez, hitz egiteko eta egoteko, eta nik uste dut, ez esaten egunero, minutu ez dakiz eren amonaren etxera joan behar naiz, ez, baina, bueno, algo, zakit. Mitoak aipatu dituzu ere bai, mitoak dezera ikitzeko baliatu duzula monologo edo humorearen... Gehien bat zaintzarena eta gero oporretan bizi direla. Jubilatu daukete oporretan. Pues ez, parkatuko diazu, baina ez, egongo dira, hori ja kolorean ikusten dabe bai, zema bidaia egiten dituzten zan, jode. Hau bi pinzorzoko bidaia guztiak egiten ditu. A ber, gero danetik dago, baina nik uste zaintzarena oso garrantzitsua dela, azkenean denak ez dira berdin iristen eta denak ez dira berdin bizi, eta orduen tabuak apurtu behar dira, jubilatzen zarenean nahi duzuna egiten duzula, hori da saltzen duten motorra eta hori guzurra da. Baietz, aukera asko eskintzen zaizkiela hainbat eta hainbat ikastaro egiteko eta bai, gurosun dana. Baina guztientzako ez direla ere, bai. Eta eskerra, gu bizi bagara herri txiki baten, eskerrak, goe alkarte bat jubilatuena eta eskursioak itxe dituzte eta, uteratera behar dira, bai, apurtxu bat. Eskoriatzan aurkeztu zen duen, ez? Arrasaten. Arrasaten. No, arrasaten zen ara eskoriatzen. Baiadan. Horia, baiadan azkenengo pieza hau, zen moduzko harrea izan zuen. Kriston barrak egin zituzten, da gero guztiek esan zieten zorionak, eskerrik asko, zorionak. Pues hori zergaitik da, porque nik horrezen hartokien esan dudan guztia, edo asko, beraiek ere esan nahiko luketela, baina ez direla usartzen. Orduen tabu horrek dauz, hitz egiten ez direnak, baina beraiek horrela egiten zuten. Eta barra egiten zuten. Orduen horrek asko esan nahi du, hori da, ontez hitz egin behar dela, eta naturalidadez, klimaterioarekin bezala, eta gauza guztiekin bezala bizitzan ez da zer gertatzen. Ze ondo iritsi zarela, adin horretara, lehenik eta behin. Eta nik esaten nien, ni ja nago kuku, orduen iristen zuen adinera, kuku. Ni ez dakizela iritsiko nahi zen, txapelak entzentu dala bere gero urtean. Ez que, bakoitzak ere onartu behar du nola dagoen. Nola dago, nola dago ni ja. Nola dagoen ni ja. Zenik esaten nien, jubilatzeko lehenik eta behin lana izan behar da, ez da lan establea. Empezamos de puta madre. Ni plaza fijo bat behar dut, ja, urgentemente. Gero ja excedentzia bat eskatu, de gira, bertzolari ezen, mundutik, 4 buelta. Eta munduari 4 buelta eman eta gero, kontratu relevo, txika, ya estoy agotada, tanto ya gabe, kontratu relevo. Eta gero jubilatu. Zanean hori horrela ondo, ez maize, ja. Baina hori ez da horrela, ez da, eta ez da horrela. Eta publikoan batek esan zuen, mirariak
Esta Lourdesen ere, digo, chica, mira que viajáis, Lourdes, Fátima, Montserrat, chicas y Montserrat, ya la moreneta está negra ya, hainbeste jubilao, bitxita, digo, ezin zarien fan herri esara, eta pospozik etorri, eta descojonatu zien, descojonau. Bai, kriston barrakin zituzten. Porque, pues, eskenen, bakite, pues, mito oie de, beti da de, ama Virginak bizitatzen, da zekizu, pues, joan daituzela, supago bio zu viajia, pues, txiki, fandeian edabetu, kira, zer botre, gustora badoa, bai. Aipatzen da, askotan esaten da ere bai, zenbat eta nagusiago izan, orduan eta filtro gutxiagorekin, eta rebeldeago, eta zuk aipatu zu kresta jarrita, eta ibiltzen garela, bizitza osoan isiltzen, ongarelako agian. Pues, ez dut hausnarketa hori egin, baina, pues, baliteke, dana jan, eta nik esanen, desahogau, alguna urzer, gero, osakidetza dau betauta, ja, petau, ezin da. Deskarga apurtxu bat, igual da karga gehiagi dagoela eta ez dela deskargatzen. Komeni, eskatzea, baina adin guztietan, Adin guztietan, gaur egun gazteriako ez da bitzaiten, zer da, pantailai begira. Eske banko baten bostume, bost gazte, bost nerabe, eta galdetzen gautazu, ze koloretako kamiseta dauk albokoak, eta... Lasei, edo nire seme adibidez, badiru didala diabetiko bat, kola dialisis hor. PlayStation. Itza egiten duzu berarekin, oiuka. Ezin da hitz egin. Kaskoa jarrita, jogo parkatu. Ni nago suminkortasunez, la irascible soy yo. Katzen baduzu nerabe bat. Bero, pausika batekin, pues bomba. Doble talka. Txispazo bat, bomba bat. Bueno, eta gero, ja elkartzen bazara. Nerabe bat, premenopausika bat, eta gero zahartzaroan dagoen bat, baina sonotonea pila gabe, dugu, jaslako, oiuka semeari, oiuka itari. Bera uster da, psikiatriko bat, ozer, da gero amak ezin du hitz egin, ez digo, txika, honek ezin duelako taustak, ez duelako entzuten, ez da hau. Itzen behar da. Nola nahiko luke, kaiti nahien zahartzarora iritsi? Horrela, hala nagoen moduen, nagoen izinguratuta, barriketa baten, txatxaran, gustora, holan, antzerkira faten, zakit, kontzertuetara, musikaz gozatzen, lagunetaz gozatzen, momentu honetaz gozatzen. Porque ya, Lan orduak dira, baina, eta egoteko orduak noiz. Holan, egon, porque si. Hartuko dugu kafetxo baten? Ez que ezin dut, ez que... Ez genuen azkenean kafe hori hartu, Ez, inglesen nengoen kante. Beti berdin, beti dauku beste zozer. Horrela. Egin beste irakurketa bat egin daitekena, ez? Txikitan edo momentan asko egiten dugu barren libreki. Gero heldutu ala gehiago kostatzen zaigu. Eta nagusitu ala, aukera baduzu, burua joaten bazaizu, agian buruari aukera emango diozu, barrea topatzeko. Pues zautzaroan barre gutxia, porque aginak eta txarto, nahi gutxien zartitza, eta... Komplejo gehiago. Eta gero bestalde batetik, kontraera, berdin zaiena guztia, iten dute barre, como irritzitzaien, pues ya está, nik horren egitxe nahi dut, osea, que, benetan, iritsi bana izan naino, laga, nagoen bezala, tal cual. Zerbait konpontzera basatuz fenomeno, baina bestela, mira, horrela, bai. Barren ikustatin inbidala. Eta egiten dugu barre beti, lehen esan dudana, ez? Bestearen, begira. Ze kantzontzioak hemen goian dara, baina eske hori da moda, idiota. Eske orain da moda kantzontzioa hemen eramatea. Osea, ez din barre. Eta barre egin behar baduz egin sano, eta egin ondo, eta bai. Eta norberari barre egitea? Ekuazio horretan? Non zartzen da edo non... Baina hortik hasi bida. Ezin dugu... Ez dugu barre sano egingo norberataz barra egiten ikasten ez badugu. Porque azkenean zuzauz etxean eta... Iten duzu horrela, gaztoi, pues egin barra digo, porque bukatu duzu horrela. Pues barra inbiozu, zeatik ez, osea... Zutaz barra egiten ez baduzu... Gauza diren bezala, komedia berez da, tragedia, gehi denbora. Hau da,
sasoi baten zuretako tragiko izen zala, gogorra izen zan, txarto pasatu zinu, denbora pasatu da, eta zu kapazara hortaz barre egiteko. Osa, kuriosu da, orduen. Min arazizizun horrek, orain barre eragiten dizu zergaitik, baina distantzia badago, eta ja denbora batekin, jazta, ez da egiten duzu barre. Baina, karo, ni momentuen eukitzen duzu nien kotxearekin sartzen zarela, hori malpartuten gertatu zitzaidana, hor kotxea, no seke, gelditu, zaparrada badela, hostia, zuaitz bat erdien ezin lanera iritsi, ni egun horretan ditu nuen bat bira, kotxea ataskatu zain, ezin, negarrez. Tartzantza torri zan, hor argi, bueno, orain barre egiten dut, zagaitik ezkan, baina momentu horretan zango, drama. Torri zen ertzaina eta gezan zidan, bere mamezarka da, bat badakit negarra egin duzula, digo, joder, bandaki guztia, enteratu da, ni negarra zona zela. Baina gero, hemen kontatu nuenean, ez nuela kontatuta kontatzea, baina kontatu nuenean, kriston barra egin genituen guztio, nile lehena, klaro. Zesaten, klaro, ja denborarekin, pues ja barra egiten dozu, baina zertaz. Pues gertatu zaizun hortaz, azkenen zutaz erizara barra egiten ezetik nauen negar. Ke idiota! Pues oie, pues negarri neban. Bueno, hostia, hor lokatzartien, kotxi eta alfombrilla, eta ez dakit zertaz. Bizeko xoaida, que necesidad, algo honetan. Ikasin bida, baina, bueno, pues hori bebai, agobiau barek, ez urteten dala, hasta urteten, esango ez gara flagelatuko, pues bueno. Claro, nidoko suertien erama olako edala, eta duen, pues, egonero deskojonatzen ari gara. Aldugunean, beti ez. Eta beste muturren daude ez, emozioak ataskatuta izanagatik. Baita. Lehortuta. Emozioak, ze ikasi gabekoa. Bai. Landu gabekoa. Landu gabekoa, bai, porque azkenean iristen zarenean klimateriora mugitzen direnak hormonak dira, baina emozioekin, esango dutu. Zeatik itxen dugu derrepente negar, zeati bai. Pues emozio, ez da izu. Zeatik itxen dut barrek posik banau, triste banau, akojo naute banau, mitxen dut negar. Pues emozioak, atara. Osea, ze kaltik jendozu, esango dut, ez? Ez dakit. Batzutan txarto me pasatzen dut, porque igual itxakotzen den korrepilo bat, eta segun nun zauzen, orain lasainago, zuekin, negarra egiten badut ezagutzen duzu ez dago arazorik, baina, ostra, emozioak dira, ostra, niretako dira, bai. Bai. Aurrera begira, baduzu beste proiekturik... Hiperaktibidadea, ja. Gozatzea. Orain arte egindako bideo honetaz gozatzea, bertsolariekin gozatzea, plaza fijo bat ateratzen irratian, kotxe bat erazteko, horre diren ere proiektuak, osea, superimportanteak. Bizitzeko, osea, danok nahi dugun hori, nik ere hori nahi dut. Barre egin alizateko, ez? Nire kotxeak botatzen duen kearekin, bai alaizta gaztezen ezin dela izartu. Ja, asko kutsatzen dugu, bere ketxarrak eta nireak. Zerra, Gris Capital, ez? Laiztu izango da Green Capital eta nigongo naiz... Gris Capital, ez Green. Ondo. Hori da. Noiz hasi zinen kaitin monologak egiten? Eta zegatik, edo? 2019an egin nuen ikastaroa, 2019. Egin gutxi, Bai, ezer, orain ezin naiz, 3 urte. Bai, ni ontsa zinaz. Eta hasi nintzen lagun guztiak esan ziatelako, ai, que graciosa. Zagatik ez dut egiten monologoa, eta zagatik ez az gorbeira, perretxeko gila, osea, que necesidad, daukat nik igotzeko altza gainera. Osea, nik itzen dutelen lagun artean, eta ja, pues lagunek bultzatuta. Bai, porque nina ez doina inseguridad, eta gero egiten dozu eta esaten dozu, ostras, pues bai egiten dute, bale. Eta zure ametsa. Oste, nik inoiz ez nuen amestu esenatoki baten egot, serio, osea, ni, eske, ez dakit. Ondo pasatzearekin posik. Bai, ez benetan, inoiz hori pentsau barek. Horretik ineban, ezin nintzen horrekin, lagunek bultzatuta. Nik ez naukan nire buruen holtza gainean egotia nire koina. Keba. Eta ja bertsolariekin, nite digo, ni bertsolariekin holtza gainean digo, ze pasau da. Pues bai, eta oso ondo, da, da munduko honena gara, beste inorkestu hau egiten.